Euskal Herria Bilduko hainbat hautetsi, kargu eta etxebizitza arloan lanean ari geran zenbait pertsona elkartu gera gaur Hernanin. Izan ere, herritarren ardura nagusienetako bat gaur egun etxebizitza lortzearena da. Eta Euskal Herria Bildu, Hego Euskal Herriko lehen indar municipalista den heinean horretan ari da etengabe soluzio aintzindariak aurkitzen eta aurrera urratsak egiten izan Errenterian, izan Azpeitin, Zumaian edo hemen bertan, ez? Eta tankera guztiako soluzioak ari gara aurkitzen. Etxe hutsen kanonarekin edo tentsionamenduak izendatuz edo etxeak eraikitzeko planak eginez ere iruditzen zaigulako jendeak duen behar hori konfiantza eman behar diogula eta konfiantza hori ematean jendearen konfiantza ere jasotzen dugulako, ezta? Zentzu berean esan behar dugu datorren larun batean Burlatan konferentzia municipalista egingo dugula eta konferentzia municipalista horretako gai nagusia etxebizitza izango dela eta bertan Euskal Herria Bilduko ehundaka eta ehundaka hautetxik beraiek gobernatzen dituzten herrietako esperientziak kontatzeko aukera izango dutela eta geure arteko sinergia horiek mahai gainean jartzeko aukera izango dugula hain zuzen ere daukagun arazo honi erantzuna emateko.